madness, starving, hysterical, naked, dragging themselves through the Negro streets at dawn looking for an angry. Eta, bueno, abia puntu hori bera, ba, gertatu zizaion, ba, duela urte inguru, gure osabari, ba, lanean ari zela, itxolarekin lanean ari zela, ba, gure zer batekin topo egin zuen, arazadikoak etorri ziren, Pako Etxeberria eta gure lantalde bat, eta, ba, zan zuten, ba, zorraiek, ba, dialogo gizon batenak zirela. Eta, bueno, ba, osagai horiekin, ba, gertu zitzaion, ba, thriller, misteriozko novela bat egiteko Gracias.